Lehenengo ediziotik bosgarrenera, lehiaketak eukin dauen bilakaera, ikusten dugu nola lehenengoan jaso genituen 85 inskripzio, da urtengoan 277. Urterik urte ikusten dugu nola partaidetza kopurua gora doa. Lehiaketa honek dekone sedea litzateke idazmenan interesa duten gazten talentua aurkitu da aurkitzeaz gain gero promozionatzea. Bilboko lagun batek esan zidan zuen Instagrameko kontua jarraitzen omen du eta berak esan zidan zeratik ez duzu parte hartzen eta azkenean parte hartu nuen. Beti gustatu zait idaztea, baina parte hartu lehiaketetan lehendabiziko aldia izan da. Lotzan dia ematen zidan, baina azkenean parte hartzea erabaki nuen. Bai, hurrengo urtean edo gonbidatuta zaudete guztiok parte hartzera, nik bezala irabazi dezakezu eta. Lehiaketa honetan ez ditugu inolango mugarik finkatu nahi. Oinarrietan finkaturik dauen moduen parte hartzaileek euskara hutsean osoturiko kontaketa bat egin da bidali. Aurreko urteetan ikusi dugu nola ikastetxe batzuetan badabizen lehiaketa hau mamitzen. Lan horren bitartez jaso izaten ditugu urterik urte zenbait ikastetxeetako parte hartzeak. Hurrengo edizioetara begire, ja badakigu zenbait zentro interesadekiela lehiaketa honetan. Azken baten Basauriko parte hartzea handitzeko edo gure asmoa litzateke, gure asmoetariko bat litzateke azkenean lortzea bertako ikastetxetara sartu da proiektu hau aurrez aurre aurkeztu da batez be ikus dezaten atzeko partean zein dagoen. Da ezagutu dezatela ez bakarrik proiektu hau, baizik eta Basauriko udalaren gain den gazte zerbitzuak bertako biztanleei eskaintzen dauen programa osoa.